Amarretik 8,13 punturekin Arrieta metodoak irabazi du 11. jaialdiko publikoaren saria. Jorge Gil Monerrezen filmak Lourdes eta Mentxu Arrieta Izpek begiekin elkar ulertzeko moduaren berri ematen du. Gazteen saria film labur honenari Emanuel Nikoten RAE filmaren zatu izan da. Urtez urte munduan milaka emakume hiltzen dituen kultura eta indarkeria matxistaren adierazpin gordin eta lasgarria da. Amnesty Internationalen saria Barbara Miller zinegilaren Forbidden Voices filma suitzarrarentza da. China, Iran eta Kubako hiru emakume blogari dira protagonista. Euren blog eta sare sozialetan giza eskubideen aldarrikapena zabaldu dutenak. Epaimaiak Martin Patinoren Libretekiro filmari aipamen berezi eman dio. Jaialdiak izan duen jendearen parte hartzea eta eskaini diren filmen kalitatea begiratuta, balantze baikorre egin du Josemi Beltranek. Hemengo ekoizpenak puntuazio altua izan dute publikoarengan, bai alardearen seme alabak, bai irabaziduna. Sari emate ekitaldia gaur iluntzeko 8:00 egingo da Victoria Eugenia Antzokian.